Egunon, asteazkena 23 eta gaurko egunez duela 20 urte, 2002ko otsailaren 23an, aitzin aukeraketan ziren Ipar Euskal Herriko 6 pilotarik Frantziako selekzioari uko egin zioten. Iruñean jokatzekoa zen munduko pilota txapelketara ez zirela joango jakinaraz ez zuten Ellande Alfaro, Mikel Funosas, Sandra Poxulu, Ramuntxo Bortairu eta Iñaki Iturbiskek. Bertze 50 pilotarik jokatzekotan Euskal Herriko selekzioarekin jokatuko zuketela adierazi zuten publikoki eta pilota munduko pertsona ezagunen sostengua lortu zuten. Martxoaren 17an, Nazioarteko Pilota Federazioko presidenteak dimititu egin zuen batzar exekutiboak ez zuelako Euskal selekzioaren afera jorratu nahi. Jak.